Orduan, retopoa egin alizateko, lehenengo gauza egin behar duguna da Dynames bat. Dynames bat, ez? Osa, Dynames... Decimate bat. Decimate bat. Orduan, la puta hostia, zer erretu hemen. Orduan, hartuko tau eta sartuko diot hemen decimate bat. Bastante potentea. Bai, decimatea erabili dugu, ez? Punto bat. Coño, punto 0 bat. Se veira, mira. Vale. La reguida igual. Punto 0 bost, a ver. Ea horrela badagotan pizkat detalle gehiago. Harinago juteko gero retopoan. Hortxe ondo. Aplikatuko dut. Orain dira 500.000 poligono eta jungo da asko sobeto gero retopoa. Uleak enduko dut. Kendu bandana ere kenduko dugu oraingoz. Eta hasiko gara honen retoparekin. Bale, retopo egiterakoan aurpegian gure dut urrengoa oso argi izatea. A ber, zelan egiten nik hau zuek ulertzeko ondo. A ber, egingo digo auto V batzuk. Vale, non dago? Vs Smart UV Projection, venga, holantxe. Zetako egiten ditutu hauek? Pintatuko dugulako testura kutre bat zuek ikusteko zer lortu bat dugu. Ahí está, vale. Ultra kutre izango da, Orduan, sortuko hemen shader graph bat, vale, eta honi emongo digu material txu bat, vale, eta material hau eukiko dau lotuta textura bat de, bueno, 2048 por ejemplo. Vale, eta dituko diogu Kokoloko alfa barik, ez dugu behar esertarako. Vale, eta honi lotuko diogu Kokoloko hau. Orduan, Concho, ¿dónde estás? Aquí. Image texture, sartuko dugu hemen. Eta honi control T, eta hemen sartuko dugu Kokoloko dagoela MMA. Vale, esta, Kokoloko, ez? Ahí está. Orduan, orain deko honek Kokoloko textura. Sartu algara al texture paint, por ejemplo, etorri hona eta pintatu Kokoloko textura. Vale, guai. A ver, hostia, kenduko tardia. Ba, hobeto. Hemen hautatu behar dugu textura. Non hautatzen zen? Tu, ya me he liado. Pintatzeko adoka texture paint. Blues, jartze bat hemen pintatzen dau, bai. Vale, orduan. Hau pintatzen ari Kokolokon, vamos a ver, teorian bai. Bai, vale. Orduan, lehenengo sartuko digu fil bat, fil hau txuria izango da. Hau egiten ari naznik zuek ikusteko, Fil bat eta orain bai. Vale. Ze gertatzen da buru bat egiterakoan? Retopoa nahi dugunean egin, importante, oso importante, behar dugu izatea hemen. Edge loop bat doana horrela eta horrela. Vale? Vale. Hemen behan, super importante eta posiblemente da importanteena, behar dugu edge loop bat doala holako movida bat egiten. Bai? Olako movida bat hemen Espainiakoek badira, bai? Hemen izango dugu karratu bat super importante, karratu hau joan barko da jarraian gorantza hemendikan, vale? Hau, noski izango da simetrikoa. Pintatuko dut las rosagas, por ejemplo. Hemendik, simetriko, eta hemendik, ez? Bueno. Vale,
Beste edge loop hau laranja oso importantea, bale? Hartuko laranja ozta bere, eukiko ditu mosketa batzuk olakoak, saiatu goiko eta beko mosketak igualak izaten, bale? Gero hemen erdian, batuko dira, ez dira batuko, pero bueno, horrelako oso zer. Baina, bueno, utxiko torrela zeulertzen da beto. Vale, gero, nasolabiala, emedikan badator, behar dut, mosketa bat, horrela datorrena. Bai, hau izango da gure nasol labiala. Vale, herriko tautxuri. Vale, ze gehiago izan behar dugu importantea? Ba, hola, osos. Begiena. Hau da, ahoa eta begiena direk importantena. Hemen begietan behar dugu bat, maskara bat, me he pasado. Maskara bat dotarrena horrela, bai? Begi guztiarekin, eta gero begi bakoitzak izan behar dau bere edge loop propioa. Demagun, olako zeozer. Bale? Orduan, izango dute, hemendikan hasita, olako edge loop bat, eta egingo dau, taka, demagun, ez? Zaiatu goiko eta beko mosketak izatea igualak, bale? Eta gero antifazarekin batuko dira holantxe. Hau da parterik zailena gero batzeko. Hemen adibidez egingo dugu hau kendu eta jarriko dugu gorria, holantxe. Bai? Importante, ez? Orduan hemen izango dugu deitzen dena polo bat. Hemen dago polo bat, hemen joango da horrela. Eta hemen daude bat, bi, hiru, lau eta 5 aurpegi bertize bakar baten. Horri polo deituko digu, bale? Orduan, izango dugu hor polo bat fijo. Eta beste polo bat egongo da hor bat, egongo da beste bat hemendik, seguramente. Eta ikusiko dugu non gehiago, bale? Ze gehiago behar dugu? Behar dugu ere olako bat doana, pintatuko kolorenetan, a ber. Hemendikan. Orduan, olako zeozer, matrai ezurra markatzen dauena, vale? Eta hemen egongo da, gorantza egingo da hor, bai? Horiek dira, igual importantenak, edge loop importantenak. Gero sudurrean egongo da beste bat, importanteana da, bai? Hau, lekua egingo diot hemen, vale? Hau, laranja, onaino. Bat egongo da, gutxi gora bera, hemendik, bueno, joder, kolorea ez da ikusten oso ondo. La rosa. Hemendik, buelta ematen dauena sudurrari, hemendik, eta doana ona. Bai? Sudurrari buelta emango diogu beste batekin. Vale? Orduan, repasito. Importantenak. Importantenak dira. Hemen bat antifaza, bai? Hemen beste bat begia. Beste bat sudurran, bale? Gero nasolabiala markatzen dauena, bai? Eta oso importantena, ahoarena eta joan balda aldik eta atzeen. Osea, saiatu ahoa joatea oso atzera. Bale? Orduan, edge loop horiek oso importanteak dira. Bale? Gero, hombre, evidentemente, bastante importante ere, hau. Hau da lortu behar dozuena. Bale? Daukazue arbelaren beste aldean, daukazue irudi bat edge loopen zerekin. Orduan, nik hau daukadala, ingo dena da, bueno, kenduko dugu hau. Vale? Eta tipo honi jarrieko diogu kolore... Zeratik agertzen da morea? Vale. Hasiko gara retopoa egiten. Orduan. Ander, baina 10 minutu geratzen dira, 10 minutu geratzen dira? Joda, 10 minutuan egin dezaket pila gauza. Vale. Orduan, retoporakin hasiko zaretetzean hori egiten. Bakizue, from active. Eta ez hasi leku batetik eta gana egin. Markatu modu handian
En plan, nasolabiala nondik handoa, hemendik? Totxo. Vale? Totxo. Ja ingo dituzue mosketak. Nondik handoa orain, hemendik? Totxo. Osa, egin super totxo. Eta ja markatuko dugu hobeto geroago. Baina euki gutxi gora bera dana kokatuta. Hemen bai bi etxlup egin baritu dela, porque no hay forma. Baina egin hasiera baten oso a lo bruto. Vale, eta esan dizuedana, hau ajun behar da alik eta atzeren. Hau nasolabiala ere atzerago. Jarri, hartzen dagoen eremu guztia, gero ingo ditugu mosketak erditik. Ingo ditugu mosketak en este plan, En este plan, vale? Baina hasiera baten, gauza handiak egin. F. Relax, no tweak. Ahí estás. Vale? Taka, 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 taka. Vale, hau erdiraino. Vale. Orain, gehiago, begiarena oso importantea da. Ba, nasoleagala, igual satuko diot batenen, porque si no, no hay puta manera. Vale. Begiarena. Pues argi dago behar dugula hemen. Begininia, oza, begininia lakrimalan behar dugu markatzea ondo. Eta begiaren beste ertza nahi dugu markatzea ondo. Orduan, hemen bitxiki egin, baina gero ja, handia. Zaiatzen ari naz, goikoa bekoarekin, bale? Goikoa bekoarekin, eta goikoa bekoarekin. Bale? Hasieran bocetillo. Bale. Orain, esan dugu, el antifaz. Orduan, egiten dugu hau, begiarekin doana, eta markatuko dugu antifaz bat. Hemen parterik zailena da, heltzen garenean ona. Zelan jarraitu, jarraitu horrela. Hemen polo bat dagoela. Ja hobetuko dugu polo hori geroago. Eta hemen behan beste polo bat. Ikusten, polo bat hemen eta polo bat hemen. Igual, mosketa bat erdian, ez lagoke txarto. Orduan behar du beste bat hemen. Vale, orduan, azten zarete horrela markatzen forma danak. Non gehiago, hemen behar dugu bat, matraia zurra markatzen dagoena. Nasolabialarekin batzen dana hemen, eta doa, ona, atzera, eta egiten dugu gorantza. Vale? Behin daukazuela, hemen beste bat dago, por cierto, lehenago dut esan, baina doana, barbilarekin berantza. Beringot beste mosketa bat hemen. Barbilarekin berantza. Horrelako krokis bat daukazuenean dana errazago da. Vale, ze gehiago. Hemen adibidez, esan dugu hemen ezur zigomatikoa markatzen dagoela parte hau, pues egin barra bat doana belarrira, taka belarrira. Eta ja parte honetan, ja berantza. Zena nasolabialarekin batuko da. Bai? Eta gero da joate batzen, gauzak. Hemen adibidez, ja lupak sartzen hasi behar gara. Lasai, porque naiz eta ondo kokatuta ez egon, erabiliko dugu relaz, gauzak ondo kokatzeko. Bai, hartzen dugu gero relax eta egiten dugu horrela. Pintxela handiarekin. Vale, orduan, hasieran krokisa. Eta krokisa ondo egiten badugu, dana aterako da ondo. Sudurrarena, faltatzen da. Eta honekin amaituko dugu gaurkoz. Sudurran, behar dugu bat, buelta oso ematen dauena. Erdiraino, vale? Gero ja hemen hau komplikatuagoa da, ja hemen ikusiko dugu zelan egin. Behar dugu bat, porque behar dugu bat doana horrela luze, markatzeko sudur parte honen ertz gogorra, bai? Markatzeko hau, behar dugu hor bat, bai? Baina hau ikusiko dugu urrengo egunean. Ale, ba, animo! Ya está.